Thank you. Again, my name is Eskerrik asko. Ni Annette Parker doktorea naiz eta South Central Collegeko lehendakaria naiz, baina beste zerbait gehiago ere nahi nizueke eta nagoen lekuan zergatik nagoen azaldu nahi nizueke. Ni General Motorseko produkzio katean hasi nintzen lanean, Michiganen, lanbide heziketako titulazioa lortu nuen, eta beti industria arloan edo prestakuntzaren arloan lan egin izan dut. Baina ez hori bakarrik, irakasle ere izan nintzen, lanbide heziketako zentru batean, hainbat urtez, eta gero administrazioan hasteko aukera izan nuen, hala eskatu zidaten, eta gure zentruan zentru tekniko bat eraikitzeko eskatu zidaten, hain zuzen ere General Motorsi eta beste batzuei laguntzeko. 5 urtez aritu nintzen horretan, eta gero Kentuckyra joateko eskatu zidaten, han Toyota enpresarentzat lan egiteko. Toyotak estatu batuetan zituen lantegi guztientzat lan egin behar genuen, eta bikaintasun aurreratuko zentru bat sortu nahi izan genuen, horretan aritu nintzen 6 urtez, eta gero nazio mailako zentru bat sortu genuen 12 estaturi laguntzeko. Estatu horietan kotxeak egiten zituzten fabrika batzuk zeuden, eta horiei laguntzen aritu ginen, horretan ere aritu nintzen. Gero gradua eta masterra eta doktoretza amaitu nituen, eta hori egindakoan South Central Collegeko lehendakari eskolara joateko eskatu zidaten, eta bertako lehendakari bihurtu nintzen. Gero, handik urte batzuetara, Obama lehendakariak, estatu batuetako lehendakariak, eskatu zidan hor lantalde batean lan egiteko, fabrikazio aurreratuko munduan lan egiteko. Ni zuzendaritza horretako kide naiz, banekien nirekin batera pertsona hauek eraman beharra neukala, emakume hauek ekarri beharra neukala, hau jakiteko, hau da nola zen posible lehiakorrak izatea nazio batean, fabrikazio aurreratuan. Bideo labur bat prestatu dugu, eta gero azalpenak emango dizkizuego. Baina aldez aurretik eskarrak eman nahi dizkiot Eusko Jaurlaritzari, gonbidatu gaituelako, eta zorionak eman nahi dizkiet nik neuk ere goizean saria jaso duten horiei lan bikaina egin dutelako. Eskerrik asko denoi. We take a dream and we make it real. Amets bat daukagu eta egia bihurtu nahi dugu amets hori. Hori egiten dute bisiodunek, asmatzaileek, fabrikatzaileek ere bai, denek egiten dute hori. Hau da, arazo bat daukatenean, irtenbidea eraikitzen dute, eta erronka bat sortzen denean, beste batzuekin elkartu eta aurrera egiten dugu. Guk hori egiten dugu, ideia bat hartu, eta ideia hori errealitate bihurtzen dugu. Ikusteko moduko eta ukitzeko moduko errealitatea. Fabrikazioa asmatzea baino gehiago da. Gure gizartearen 100 osoa osatzen du fabrikazio horrek.
Let me again introduce Beste behin ere nerekin dauden emakumeak aurkeztu nahi nizkizuek. Bost emakume bikain dira hauek, bai bost emakume gara, eta estatu batuek ze estrategia daukaten azalduko dizuegu. Ni neu, South Central Collegeko presidentia naiz, baina urtebete baino gutxiago daramat, gero Hope Corner eskuineko aldean, zuen ezkerretara, bera ikerketa okupazional eta garapeneko zentroko lehendakari ordea da, Texasen dago, gero Marsha Danielson, Global Outreach and Strategic Partnershipeko dekanoa da, eta nire ezkerretara, hau da zuen eskuineko aldean, Jennifer Nelly, Manufacturing Instituteko lehendakaria dugu. Eta aurkezpen egin duen pertsona eskertu nahi genuke, eta bukatziako Maria Kuhn daukagu gurekin, lehendakariaren senior esekutiboko Workforce Strategic Alliantzeko kidea da. Gu orain hemen gaude, bostok eskulanaren garapenaren esparruan lan egiten dugu. Eta zer egiten du zuzendaritza talde horrek, hori azaltzen saiatuko naiz. Guk ahalegin nazional bat burutzen ari gara, eta teknologia emergenteen arloan lidergoa lortu nahi dugu, beti ere kalitate handiko eremuan, eta zertarako estatu batuen lehiakortasun orokorra areagotzeko. Zuzendaritzan 18 pertsona daude, hainbat mundutatik datoz, industriaren esparrutik, irakaskuntzaren esparrutik, baita lan mundultik ere, eta denok zientzia eta teknologia arloko aholkulari batzuk ditugu elkarlanean aritzeko. Eta guk 5 arlo estrategiko hauek aipatuko ditugu. AMP-ren 5 estrategia hauek aipatuko ditugu. Batetik, fabrikazio transformatiboko estrategiak, fabrikazioan aritzeko sare nazional bat ere badugu, persona batek lehen hitz egin du NNM-iri buruz, eta berak esan du estatu guztietan berrikuntza sare bat sortzen ari dela. Horrek ze esan nahi du, zentro horiek zer egiten dute? Enpresa txiki laguntzen saiatzen dira, enpresa txiki eta ertainei laguntzen diete, teknologia berriak estatu batuetara eraman, eta teknologia hori enpresa txiki eta ertainetan ezartzeko. Lehen Jenniferrek aipatu du manufakturaren irudiaren kontu hori, askotan aipatu du. Eta gero, 5. lekuan eskulana garatzea aipatzen da, baina demandari lotutako eskulana. Horri buruz ere hitz egingo dugu, baina hasteko hezkuntzari buruz hitz egin nahi genuke, estatu batuetan nolakoa den azaldu nahi dizuet. Eta bide batez beste zerbait ere esango dizuet. Estatu batuarroi libreak izatea gustatzen zaigu, eta beraz testuinguru hori ondo ulertu behar da. Testuinguru hori ezagutzen ez badugu zaila da fabrikazio aurreratua nolako izango den ulertzea. Hemen duzue estatu batuetako hezkuntza sistemaren egitura. Zerk egiten du sistema hori berezi edo bakar? Lanbide heziketa ingurune akademiko baten barruan burutzen dela edo eramaten dela aurrera. Hor badira zentru komunitario batzuk, guk hitz hori erabiltzen dugu. Gu Alemanian egon gara azkenengo aste honetan, eta badakigu Alemaniako sistema dual hori ezberdina dela, ez da estatu batuetan daukagunaren berdina, eta horregatik esan dut ezberdina dela. Guk kredituak ematen dizkiegu lanbide heziketako ikasleei, hor ibilbide bat eraman behar izaten dute aurrera, hori gero beste persona batek azalduko du, baina hor badago ibilbide bat, eta ikasle guztiek jarraitzen dute. Eta taula honi begira gaudela,
urdin kolorekoak ze erakusten digu? Ba hori K12 izeneko sistema da. Hezkuntzan hasten direnetik 18 urte bete arteko aldia jasotzen du horrek, kolore urdin horrek. Eta gero bigarren hezkuntzaren ondorengo irakaskuntza daukagu, berdexka kolore hortan. Ba, gune hontan geratu nahi nuke eta hor arreta jarri. Hor zentru komunitario izenekoak daude. Eta hor sartzen dira esate baterako institutu teknikoak, lanbide heziketako institutu teknikoak, zer egiten dute? Zentro komunitario baten lan bere eta baita gradu batzuk ere, graduko ikasketak ere ematen dituzte, baina hemen arreta berezia jarri gai genuke gradua eskaintzeko programa hauetan. Ze hor gradu bateko lehen 2 urteak ikas daitezke, nahi izan ezkero horretarako aukera dauka ikasleak, eta bestela beste nonbaitera ere joan daiteke eta unibertsitatean sartu. Hau da, batzuetan unibertsitateek kurrikulum bera eskaintzen dute, zentru komunitarioen kurrikulum bera. Eta hori hainbat lekutan gertatzen da, adibide bat baino gehiago dago. Gero, goraxeago zer dauzkagu, masterrak eta doktoretzako ikasketak eta doktora dutza ondorengo ikasketak. Hori da esate baterako nik neuk egin dudan bidea. Eta hori da estatu batuetako eredua. Eta nola dago hau guztia antolatuta estatu batuetan? Hasteko gobernu federalak eskumen batzuk dauzka. Baina, nahiko eskumen mugatuak dira. Hau da, hezkuntza estatu batuetan, estatu bakoitzak eramaten du aurrera. Estatu horren eskumena da. Estatu batuetako konstituzioan esaten denez, estatu bakoitzak kontrolatuko du bere mailako irakaskuntza. Gobernu federalak zer egiten du? Lidergo politikoa aurrera eraman. Hau da, politika jakin batzuk bultzatu esate baterako gaur hemen gu azaltzen ari garena. Ez hori bakarrik, gobernu federalak beste programa batzuk ere administratzen ditu, laguntza federalak, finantziazio federala, gobernu horrek bideratzen du. Bestetik, lege federalak bete daitezela ere eskatzen du, informazio estadistikoa ere ematen du, hau da, zer gertatzen ari den esate baterako munduko leku batean edo beste batean. Eta horrekin bate da, esperientzia tekniko pixka bat ero eskaintzen du, baina hori nahiko mugatua da ze beste agentzia federal batzuk egiten dute. Hau da, estatu batuetako erakunde publikoek estatu bateko gobernu baten barruan lan egiten dute, edo udal baten administrazioaren bidez, hoiekin guztiekin lan egiten dute, akordio bidez, administrazio batzordeen bidez, eta batzuetan arazoak sortzen dira. Nire zentru adibidez Minnesotan dago, Minnesotako estatuan bada. Gure sisteman 24 zentru komunitario eta 7 unibertsitate ditugu. Eta hoiek guztiak lidergo baten pean daude. Minnesotarako zentroen kantzilerraren ardurapean daude. Junta horrek zentro guztien alde egiten du. Unibertsitatea ez, unibertsitatea, hortik kanpo, sare horretatik kanpo geratzen da, eta esate baterako Mariako zentroan, Chicagoko kanpokaldean dago, hor, beste zuzendaritza batzorde bat dago, toki mailako zuzendaritza batzordea, eta presidente baten ardurapean daude. Hau da, esan nahi dudana da, 50 estatu garela, batzuetan antzekotasunak daude, beste batzuetan ezberdintasunak, baina esan nahi dudana da, gobernu federalak esaten duen hori estatura iristen dela, eta gero, estatu bakoitzak erabakitzen du bere baitan nola jardun behar duen, laguntza gehiago edo gutxiago eman da. Eta ze gertatzen da kurrikuloekin, ikasketa planekin? Ez dago kurrikulum nazional bakar bat, ez dago. Eta hori oso garrantzitsua da hemen esatea. Ez dago kurrikulum bakar bat, hau da, estatu bakoitzak erabakiko du nola jardun, naiz eta estandar batzuk badauden. Hau da, finantziazio federala lortzeko estandar horiek bete behar dira, baina kurrikuluna, ikasketa plana, ez da nazionala. Hori erakunde bakoitzak
zehazten du. Eta gainera, kasu bakoitzean sektore industrialak lagunduko du. Eta ze esan nahi du laguntza horrek? Leku batzuetan sektore industriala indartsua da, aholkulariak dira, esate baterako badago fabrikazio institutu bat, eta institutu horrek hainbat zentruri laguntzen dio. Beraz, programa horiek guztiak homologazio agentziek ere gainbegiratzen dituzte, badago homologazio nazionaleko agentzia bakar bat, baina gehienak eskualde mailako homologazio agentziak dira, hau da eskualde edo estatu bat koitzean badago bat. Homologazioko agentzia horiek ziurtatuko dute kasu bakoitzean gutxieneko kalitate estandar batzuk betetzen direla, gutxieneko estandarrak bete daitezela eskatuko dute, laguntza jasotzen jarraitu ahal izateko, eta inork ez du homologazio hori galdu nahi, ze homologazio galtzen badu, seguru asko, presidentia bere ere kanpora bota beharko dute. Hori nolabaiteko aitortza ministerial baten modukoa da, eta estatu bakoitzak berea dauka. Eta orain ikasketa prozesuko ibilbidei buruz hitz egingo dugu. Hainbat zentro homologatu daude, lanbide heziketako ikastaroak ematen dituzte, edo unibertsitatera bideratzeko ikastaroak eskaintzen dituzte, hori alde batetik. Eta bestetik, badira beste egiagaztagiri batzuk ez direnak formalak, eta beste erakunde batzuek ematen dituzte. Hona etorri aurretik, prestakuntzaren eta garapenaren alde egin zen, baina hori guztia enpresen barrutik. Hain zuzen ere, langileak etengabe prestantzeko aukera egoteko, eta gaur egungo behar izan teknologikoei erantzuteko, baina ez hori bakarrik, elkarte profesionalekin ere lan egiten du, hor dago fabrikazioko institutua. Baina baita beste erakunde batzuk ere, batzuk homologatuak dira, beste batzuk ez, baina horiekin guztiekin elkarlanean aritzen gara. Baina ez esandako hau bakarrik, beste titulu batzuk ere ematen ditugu, gobernuko enplegu sailak aitortutakoak direnak, eta titulu horiek ere balio osoa daukate. Badira horrekin batera, industria sektoreak edo sektore profesionalek emandako egiaztagiak ere, hau da, horiek guztiek osatzen dute ikaskuntzako prozesua edo ibilbidea. Baina arlo hauetan guztietan badira hainbat ibilbide edo itinerario profesional eta ikasleek bata edo bestea aukeratuko dute. Eta honek guzti honek zesan nahi du, estatu batuarrak askea garela, librea garela, eta bide bat edo beste bat jarraitzeko aukera izango dugula. Batek behar bada nahi izango du nekazaritzan lan egitea eta gero marketingera pasatzea. Eta nola lortu arrakasta lortzea ibilbide honetan, hori guztia azaltzen saiatuko gara gu gaur hemen. We are delighted and honored to be with you. Eskerrik asko hitza emateagatik. Poza handia da guretzat gaur hemen egotea. Eta esaten ari zen bezala, estatu batuetan hainbat ibilbide daude ikasketa bidean aurrera egiteko, baina batzuetan ikasleentzat erronka handia da, bigarren hezkuntza gainditzea eta gero aurrera egitea eta gradu bat eskuratzea. Eta gai horrek guztiak garrantzia handia dauka gurutzat, batez ere estatu batuaren etorkizunarekin kezkatuta gauden ontzat. Bereziki fabrikazioaren arloarekin kezkatuta gauden ontzat. Ze fabrikazioaren mundu horrek gero eta gaitasun handiagoak eskatzen ditu. Eta kontestu horretan ze arazo daukagun azalduko dizuet. Uste denez, 2018-rako lanpostu guztien bi herenek seguru asko tituluren bat eskatuko du. Bigarren mailako edo hortik gorako tituluren bat eskatuko du. Baina eskubiko aldean zer daukagu. Ikusten duguna da, ze zaila den helburu hori lortzea, hau da. 100 ikasle baditugu 9. graduan, edo bigarren hezkuntzako lehenbiziko urtean, horietatik, 100 horietatik, 69 bakarrik lortuko dute gradua.
eta 42 bigarren hezkuntzako zentro batean sartuko dira, eta 13 bakarrik lortuko dute gradua. Ikusten duguna da oso zaila dela aurrera egitea. Badirudi zulatuta dagoela ibilbide hori, ikasleek alde egiten dute, eta zergatik gertatzen da hori. Hori argitu nahi genuke. Batetik ikasle asko uzten dituzte ikasketak bukatu aurretik, baina ez hori bakarrik. Ikusten duguna da ikasle hauek deskonektatuta daudela. Hau da, ez dute ikusten garrantzia duenik eskolako lan horrek haien etorkizunarekin. Eta ondorioz transizio arazoak dituzte eta ez dituzte ikasketak amaitzen, ez dituztelako baloratzen ikasketa horiek. Gainera, ez dute asko parte hartzen bigarren hezkuntzako ikasketa horietan, eta gero hori guztia gainditzen dutenek horrekin batera laguntza handiak behar dituzte, eta horrek arazo politikoak eta arazo kurrikularrak ere sortzen ditu DBH ondorengo maila horietan, DBH-aren pareko ondorengo maila horietan. Batez ere arazoak matematikaren arloan sortzen dira. Badakigu matematikaren arloko oinarri sendoa behar dela ikasten jarraitzeko, ez baldin bada errebalida gainditu nahi. Eta honek guztiak arazoa areagotu egiten du. Baina bestalde ikusten duguna da jende gaitu asko behar dugula herrialdeak aurrera egin ahal izateko. Eta beraz, hemen desajuste handi bat sortzen da enpresek behar dutenaren eta benetan langilek duten prestakuntzaren artean. Hor salto handia dago. Eta guk egoera hori aldatu nahi dugu, horretan ari gara lanean, eta ondorioz programa hau sortu dugu, ibilbide profesionalen programa hau, estrategia batzuk dira, eta lortu nahi dena da ikaslei lan aurkitzen laguntzea, arlo jakin batean, eta horri esker denborarekin hezkuntza maila handiagoa eta enplegu gehiago izatea lortu nahi genuke. Beraz, hemen dauden urrats guztiek pertsonari lagundu nahi diote hurrengo goragoko mailara iristen. Eta honek guztiak arrakasta izan dezan, gutxinez 10 osagai behar dira. Hau da, ibilbide hauek arrakasta izan dezatek. Zeintzu dira 10 pauso, gutxineko 10 pauso horiek, edo osagai horiek hasteko, ikaslek ikasten duten hori enpresentzat beharrezkoa izan beharko da. Eta ondorioz, enpresek aktiboki parte hartu beharko dute prozesu honetan. Garapen profesionala kritikoa da, eta ikasleek ikusi beharko dute zer nolako aukerak dauden fabrikazio aurreratuan. Sortzaileak izan beharko dute, era guztietako aplikazioak ikasi beharko dituzte, bai zientzian, bai ingenieritzan, bai matematikan, eta ez hori bakarrik, beste zerbait ere beharko dute, fabrikazioaren munduko gaitasun teknikoak ere behar dituzte, kurrikulunak zorrotza izan behar du, sekuentziala, zergatik emandako urrats bakoitza hurrengorako laguntza izango delako. Horrekin batera ikasleek aktiboki hartu beharko dute parte beren burua prestatzeko prozesu horretan. Eta gainera, kurrikulun horrek lotura eduki beharko du ikaslearen etorkizunarekin. Hau da, ikusten badugu ikasten den hori garrantzitsua dela, orduan errazagoa izango da lanposturen bat lortu ahal izatea, enplegua lortzeko aukera izatea. Eta enplegua lortzeko kontu hori oso kontzeptu garrantzitsua da. Behin eta berriz hitz egiten da enplegua lortzeko gaitasun horri buruz. Eta garbi dago hau guzti aurrera eramateko elkarrekin lan egin behar dugula, elkarri laguntza eskaini behar diogula. Eta hau guztia bigarren hezkuntzatik hasten gara bultzatzen. Aurrera hasiago hitz egingo dugu laguntza horri buruz. Ikusiko dugu behin hasi ezkero beste titulu batzuk lortzeko aukera ere badagola. Eta horrekin batera badira
heldu batzuk gero aurrera berriz bueltatu daitezkenak eta ez dezatela lana utzi beharrik izan. Hau da, lortu nahi duguna da, behien karrera profesional osoan lan egin ahal izatea. Laguntza zerbitzuak ere izango dituzte, ziurtasuna izateko, eta ikus dezaten badaukatela berriz irakaskuntzara bueltatzea. Hemen irudi honetan zer daukagu, ikusiko dugu adibidez itinerario bat nolakoa den, eta ze pauso ematen diren sare honen barruan. Hau edanak elementu kritiko multzo baten barruan dijoaz. Izan ere egitura horrek hainbat aukera eskaintzen ditu itinerarien bitartez eta gaitasuna ematen die eta jakintza hainbat alorretan arrakastatsuak izan daitezen. Hemen ikusten dugu zer eratako irteerak eta sarrerak dituzten, bigarren mailako hezkuntzatik hasita, alegia zentru tradizionaletik hasita, baino ikasi nahi duena adultu aldin bada eta ez palin badauka bigarren hezkuntzako titulurik, hala ere aukera dauka bide honetan itinerario honetan sartzeko, eta hori ikasita gero bigarren maila ostekora ere iritsi daitezke tituluak eskuratzeko, eta titulu horiekin lanean hasteko. We're supporting student transitions. Eta itinerario honek ematen die laguntza ikaslei bide guztian zehar, sartzeko eta irteteko aukera desberdinak izan ditzaten. Alegia, bideko hainbat puntutatik sar daitezen itinerario honetan, eta azkenian tituluak osatu diztatzen. Guk ikaslei honen berri ematen diegu sistematikoki, izan ere aldaketa sistemikoa eragiten ari gara, arrakastaren kultura sortzen ari garelako, jendeak ikas dezan adinaren arabera. Hemen daukazu adibidez, Illinoisko Harper Collegeen nola funtzionatzen duen honek guztiak. Itinerario honek adierazten die ikaslei zein izan daitezke behaiei lana emango diena haien hezkuntza gaitasunen arabera. Nola, eta fabrikazio eta diseinuko moduluak edo eginez, eta gero, bigarren pausuan praktiketara sartuta. Gero, bigarren pausuan hor, step 2 jartzen duen hortan, esplikatzen du ze esperientzia hartu behar duten, ze praktika hartu behar duten, zentruetan bertet, eta gero hirugarren pausuan etorreko litzateke praktika. Bakoitza bere espezialitatean jardun, eta nola irten aurrera. Azkenik, 4. eta 5. pausuak dira, aurreko diapositibakoak hain zuzen, nola iritsi gradura, edo nola pasatu unibertsitatera aukeran. Alegia, 5 urrats daude aukeran, lan eremuna iristeko, eta irten daitezke dozein puntutan, eta atzera ere sartu, nahi ala, edo nahi eran, bakoitzak duen premien arabera, bai ikasleen premien arabera, eta bai enplegatzaileen arabera ere. Beste diapositiba honetan, badirudi ibilbide komplikatu xamar bat agertzen zegula, baina ez da horrela, oso argi dago. Parker doktorearen zentruko laburpen bada, ibilbide daten laburpena da. Automozio sektoreko bazkidetza baten adibidea da. Ez dago zertan jakin hor agertzen diren laukitxo guztiak, baina jakin behar didezue, hainbat aukera eskaintzen diela partenariado honek, ikaslei industrian sartzeko, edo merkatuan sartzeko. 3 eratako helduentzako aukerak daude, adibidez, demagun, bigarren mailako titulua duen heldu bat, esperientzirik gabea, horrek izango luke aukera bat bide honei heltzeko eta hortik aurrera joateko. Eta gero lehen bezala nahi duen irten, beste zerbait egin eta hola biltzeko. Bada aukerari baita ere, hezkuntza tradizionalitik ez da tozen helduentzat. Hainbat titulu dauzkate aukeran, eta azkenik, beste aukera bat ere badago, heldua izan nahi,
ingenieritzako titulo batean matrikulatu zaitezke, goi mailako hezkuntzako zentro batean, eta horrek erakusten du aukera asko eskaintzen dituela ibilbideanek edozein gradutara jotzeko edozein gradutatikan zatozela ere. Alegia, ez du importa zein edan adinekoa zaren eta nundi zatozen, beti daukazu aukera sartzeko ibilbide hortan eta nahi duzunean irteteko. Baina, klaro, ibilbide hau guztia ez da torrutxetik. Hor lortu behar izan dira hainbat aliantza, adibidez hezitzaileen artean, enplegatzaileen artean, eta komunitateko buruzagi edo liderren artean. Alegia, 3 sektore hauek edo 3 atal hauek beti elkarrizketan jarduten dira, elkar hartuta jarduten dira, eta ikuspegi kritiko bat ere ematen dute egoerari buruz. Lan egoerari buruz da hezkuntza egoerari buruz. Noski hau ez da egun batetik bestera egiten, hainbat bilera egin behar izateia, orduan, adibidez, enplegatzaileak eta hezitzaileak elkartu egiten dira, bileratan, elkarren berri izaten dute, batzuen da besteen berri eta premien berri jartzen dute, o jasotzen dute, eta hala, elkarlanean jardunda, asmatun dute zein den bide zuzenena edo egokiena komunitatearentzako. Eta horrelaxe jarraitzen dute ibilbidearen hasieratik bukaera arte. Horrek ziurtatzen baitie, noski sektore hortan aitortutako tituluak eskuratzeko herramientak izango dituztela. Elkarlanean jardute honek aukera ematen die ikaslei sektorea ondo ezagutzeko barrutik. Eta gaur egun lanpostuak, garbiak, eta eraginkorra dira, efizienteak dira. Sormena eskatzen dute, baina garbitasuna ere bai. Hori batzuek ez dute ulertzen, baina hala behar du izan. Orduan, gurasoei eta komunitateko liderrei hau erakutsi mertzaia. Ikusi behar dute ze aukera dauden fabrikazio aurreratuaren diseinuan, hainbat programatan, mentoren programetan adibidez. Berezik interesgarria da kasu hau solda buskati datozten emakumeentzat eta bar. Aukera ematen die fabrikazio aurreratuko programetan parte hartzeko. Garrantzitsua da baita ere fakultatek hau hola izan dadin tresnak eskura izan ditzatela. Alegia, modua eduki behar dute ikaslei ibilbide honetan aurrera jarraitzeko. Jendeak parte hartzea behar dugu eta ibilbide eta fabrikazioko karreretan implikatuta sentitzea behar da. Alare asko dago egiteko, hainbat aukera ditu aurrean da hainbat erronka. Helburuak zein ditugu? Esan duguna, lehen aliantzak eta partenariatuak sortu behar ditugula esan dugu, emaitza onak lortuko baditugu, noski komunitate baten garapen ekonomikoa bultzatuko duten programak sortu behar ditugu, enplegatzaileen premiak ere baztertu gabe, hainbat ikasle modu daudela jakinda modu edo era horietarako programak eta fabrikazio diseinuko programak prestatu behar ditugu, ziurtatzeko enplegatzaileek behar dituzten betekizunak badituztela gure ikasleek. Eta honek nora garamatza? Titulu konkretu batzuetara. Erdibi gradu ertainari buruz hitz egiten ari garenean, Estatu Batuetan esan nahi dugu hezkuntzako sarreran, edo, hezkuntza ertaina baino pixkat gorago dagona esan nahi dugu. Ameriketako fabrikatzaileek eskulan potentea indartsua behar dute. Horretarako noski behar dute langileak ere egokiak izatea. Premien arabera, gaitasun konkretu batzuek dituztenak. Zertako, ekoizpena bultzatzeko eta lehiakorragoak izateko globalean. Guillermok esan da bezala, gaur egun gero eta gehiago erabiltzen dugu teknologia gizartearen premiei erantzuteko. Eta, klaro, zenbat eta teknologia handiago erabili edo gehiago erabile, komunikazio handiagoa eta analizi gaitasun handiagoa ere behar dugu. Enplegatzaileek
enpleatzaileak begira egoten dira bere eskulangileei, eta zain daude eskulangile hauek beren gaitasunak hobetu ditzaten. Horregatik dira ibilbideak hain egokiak. Litekena da, enplegatzaile batek esatia bere langileari, makina berri erosi dugu, eta makina hau operatzeko agian komeni zaizu berriz eskolara bueltatzea eta zure gaitasunak hobetzea. Eta horretarako aukera ematen du hain justu gure ibilbide honek. Alegia nahi duzunean sartu, eziketara, eta atzera nahi duzunean atera du. Gu horretarako 3 gauzatan oinarritzen gara. Gaitasunetan oinarritutako hezkuntza, alagia fabrikazioan lanean dabilen langileren bat litekeena da ez edukitzea gaitasun hori, lan hori betetzeko gaitasuna daukala egiaztatzeko titulu ematen ez duen eskola batean jardunda. Titulu hori lortzeko aukera dauka ibilbidearen puntu jakin horretan sartzeko heziketan. Lan handia egiten ari gara gure tituluak hainbat puntutan erabiltzeko modukoak izan daitezen, alegia mugikorrak izan daitezen, modulagarriak izan behar dute edo moduluen araberazkoak, eta noski industriak ere errekonozitzeko modukoak izan behar dute. Behar dugu gure fabrikatzaileak lasai egotea titulu horiek eskuratuta dauzkaten langileekin. Ziur egon behar dute lanerako beharko dituzten gaitasunak izango dituztela. Ordan, enpresak beak ere dagoeneko hasita daude titulu horiek errekonozitzen. Baina titulu ari garenean zertaz ari gara. Jakizue hainbat kualifikazio edo titulu ezberdin daudela. Lehen ere entzungo zenuten, hainbat erakunde edo instituzio daudela tituluak ematen dituztenak. Batzutan hezkuntzaren barruan ematen diraz, ikasketa zentro baten barruan, edo eskulana lantzeko zentro baten barruan, edo lanbide heziketako zentroren baten barruan, baina denek ere helburu berdina daukate, ikaslei laguntzea lan merkatuan sartzen. Baina titulu hauek egiaztagarriak izan behar dute. Alegia, egiaztatu behar dute gaitasun jakin bat baduzula. Eta jakin edo gaitasun hori eman behar du beste batek. Alegia, ebaluazio bat pasa behar duzu, 3. parte batek ebaluatu behar zaitu eta baietz adierazi. Baduzula gaitasun hori. Kanpoko validazioa behar du. Ziurtatzen diren gaitasunen artean, modu asko daude, izan leike ikastetxe batek eman dezake gaitasuna-agiri bat, fabrikazio zentro batek adibidez, edo elkarte batek, Ameriketako soldatzaileen elkarteak eman dezake gaitasun-agiria. Gaitasunak eta zertifikazioak ere era askotakoak izan daitezke. Tituluak, ziurtagiriak, kredituak ere bai. Ziurtagiri batzuk kreditu bidez funtzionatzen dute eta beste batzuek berriz ez. Gero, nazio mailako karrerarako prestakuntza agiri bat ere ematen dute batzuek. Agiri horiek adierazten dute prest zaudela zure lana egiteko eta badakizula zer egiten duzun. Eta zuk ere esaten duzu batzuetan Jennifer, baldin bazara, eta zuk ez duzu drogarik hartzen, horrek ziurtatzen dizu pertsona hori drogari gabe dabilela eta garaiz iritsiko dela lanera eta fundamentuz ibiliko dela. Aparte baditugu lanbideko agiriak eta tituluak. Ziurtagiri hauek 4 eratako atribituak dituzte. Batetik, industriak berak aitortutakoak izan beharko dute. Elkartek, fabrikazio institutuak eta barrek errekonozitutako tituluak izan behar dute. Baina, horiek sortzuten dituzte, baina holako agiri batzuk. Alegia, atzean ditugu. Gero, enpresentzat ere erakargarriak izan behar dute. Jendea kontrotatzeko orduan,
titulu hauek eskatu behar dituzte, horrek asko laguntzen digu. Alegia, horrek ematen dio industriaren errekonozimentua. Adibidez, Siemensek funtzionatzen du honela. Beste alde batetik, metagarriak izan behar dute. Alegia, hainbat ziurtagiriren sekuentzia izan behar dute. Bat lortu, eta gero bestea, ez dauka zertan segidan izan, baina apurka danak lortzeko aukera eman behar dizue. Ibilbidean aurrera eginala, pilatzeko aukera eman behar dizute ziurtagiri hauek lan hobea edo hobeto ordaindua eskuratzeko. Mugikortasunari dagokienez, zer da guretzako mugikortasuna? Aukera daukazu estatu batetik bestera joateko, eta aukera eduki behar duzu lan aldatzeko. Pasaden astean esan ziguten alemanek soldatzailea baldin badakizu izaten, astillero batean soldatzaile izan zaitezke, baina automazioko sektorean adibidez, eta kompetentziak edo gaitasunak galdu gabe. Alegia, aukera daukazu sektore aldatzeko zure gaitasunak aldatu gabe. Gero sektoreak berak ere ematen dizu aukera ikasteko. Adibidez, litekena da Minnesotan adibidez guari gara ziurtagiri bat lantzen, jendea aukera izan dazan zentro batetik bestera pasatzeko. Lehen izan dako 24 zentro eriteko batea aldatzeko aukera izango inungo demorarik eta kreditorik galdu gabe. Gero, beste parte bat badaukagu homologatua izatea eskatzen duena. Alegia, honek esan nahi du kalitatea bermatu behar dugula. Zati honetan ebaluazioa ari gara. Ameriketako Estandar Nazionalen Institutua da, ANSI, eta hemengo ISOren parekoa izango litzateke, ez? Arauen ziurtagiri batei buruz ari gara. Estandarretan oinarritzen da. Eta estandar horietan oinarrituta zertifikazioa ematen du bai edo ez. Gero badaukagu AIS, eta agentzia ziurtagiri emaile batzuk osatzen dute. Oinarritik hasten gara. Aurrenengo maila daukagu hor, asistentzia, talde lana, laneko etika, lana bera, hori da gure oinarria. Gero horren gainean hasten dira gauzak eraikitzen. Hor dator parte akademikoagoa, gaitasun matematikoa, irakurketa, hizkera eta bar. Gero dator hurrengo maila eta da lanerako behar dan gaitasuna edo kompetentzia. Aurrera eginala edo gora eginala, gero eta espezializatuagoa da gure hezkuntza. Orduan horrazten gara gaitasun teknikoak hartzen, industriako gaitasun teknikoak, adibidez soldatzeko gaitasunak, beste kompetentzia tekniko batzuk adibidez industria sektorerakoak, eta aurrera egiten baduzu edo gora egiten baduzu iritsi zaitezke kudeaketako gaitasun teknikoak eskuratzera. Jefeare izan zaitezke edo arduradun teknikoa edo abar. Alegia, maila bakoitzarako ziurtagiri bat dago, eta industriaren ziurtagiriare hor dago, edo adibidez, metalarloko langileen elkarteak ematen duen ziurtagiria, edo fabrikazio ingeniarien elkarteak ematen duen ziurtagiria, eta bar. Eta ibilbideari buruzari garenez, hemen beste perspektiba bat aurkeztuko dizuegu. Hor daukazu adibidez, lanbideko itinerarioa, hezkuntzako itinerarioa, edo ziurtagirien ibilbidea. Ezkerretara, zera ikusten duzue?
bigarren hezkuntzako gradua institutuan lortzen dela, eta hortik gora joaten dela goi mailako hezkuntza arte. Edo baita doktoratutza edo masterrak eskuratu arte. Zeharkako lerro bat botatzen badugu, ikusten dugu institutuko titulu batetik abiatu, eta soldatzaile izan zaitezkela, edo lanbide heziketako zentro batera pasa zaitezkela. Alegia, lanean azaitezke, edo ezitzen jarraitu. Lanean hasten bali mazara, industriak errekonozituko zuezu, eta orduan emango dizu MSSC ziurtagiria. Alegia, bide asko dituzu hartzeko, eta bide bakoitzaren amaieran ziurtagiri bat lortuko zu. Ziurtagiri hau edanak elkarrekiko modulableak dira, pilatu ere edo metatu ere egin daitezke. Bueno, asko daukagu oraindik egiteko noski. Lanean dihardugu oraindik jakiteko egin beharreko dana nola egingo dugun. Eta gure zentroetan egiten dugun lana, oraintxe bertan da, gure ziurtagiriak modulo txikitan banatzen ari gara. Adibidez, fabrikazioko 3 kreditu ematen ditugun moduluak eskaintzen ditugu. Segurtasuna lantzen dute, mekanizazioa, hainbat gai jorratzen dituzte, moduloka, hobeto kudeatu ahal izateko bakoitzaren ikaskuntza eta kanpora eta barrura nahieran egin ahal izateko. Demagun logistikako teknikaria zarela, ejerzitoan, eta hau kasu erreala da, demagun soldadutzan zabiltzala, eta haiek begiratzen dizute zer ikasi duzun armadan, ejerzitoan, eta esaten dizute horren arabera bitu. Kurso hau eta hau ez daukazu egin beharrik, konbalidatuta dauzkazulako armadan ikasi duzunarekin. Debagun beste kauzu bat. Industrian jardun zara hainbat urtetan. Eta orain ikasi nahi dezu atzera, industrian lana egin izanaren ziurtagiri bat emango dizute han bertan. Lehen esan da bezala, Siemensek ere horrela funtzionatzen du. Siemensen ikasi duzunaren arabera ziurtagiri batzuk ematen dizute, eta ziurtagiri horrek adierazten du gaitasun batzuk badituzula, homologagarriak ikaskuntzako beste titulu batzuekin. Hau noski oso garrantzitsua da guretzako, kredituak eta egindako orduak kontuan hartzen dituelako. Horrek asko laguntzen du noski ikaslei bidea argitzen eta hezkuntza finantzatzen baita ere, alperrikako lanik ez egiteko. Bitariko sistemari buruz, o sistema dualari buruz, ikusten dugu zentroetan, edo lan zentroetan, asko ikasten dutela. Orduan, horiei dagozkien kredituak ematen dizkiegu aurrera azkar egin dezaten, dena ikasten jardun beharri gabe. Hortaz, hainbat erronka ditugu lehen esan da bezala, eta besteak beste, ikusten dugu eskumenetan gaitatzen den programa batera jo behar dugula. Hori da gure helburua. Eta horretarako hezkuntza erakundeen laguntza behar dugu. Eta haien babesa. Enplegagarritasuna funtsezkoa da guretzat. Ezinbestekoa dugu lanbide heziketako programak elkarrekin jardutea, enpresekin jardutea. Lehenera aipatu dugu ze kezka sortzen dizkiguten hainbat politikek. Jenniferrek adibidez lan asko egiten du arlo honetan. Ikusi duzue baitere ze kit dagoen enplegu mailei laguntzeko. Eta adibidez, osasun sisteman lan handia egin dute zertifikatuak eta tituluak eskatzen. Adibidez, erizain zertifikatu bat nahi balin badute edo zehaztuta zen nahi duten.
ATS-a behar duten. Osasun sistemak jada zehazki eskatzen du zer behar duen lanean hasteko. Fabrikazioan ordea pixkat atzerago gaude. Ez digute ezer titulo zehatzik eskatzen. Orduan, enplegagarriak berak ez zitu behar ditugu jakin dezaten ze titulazio zehatz eskatu behar duten. Eta horren ordez jasotzen dugu? Aukera ezin hobea egindako inbertsioa bueltan jasotzeko. Gero, hitz egingo dizuegu, nola egiten dugun lan gudatik bueltan datozen veteranoekin. Nola veterano hauek ikasten duten fabrikazioari lotutako hainbat gauza, nola jasotzen dituzten tituluak, eta Alemanian pasaden astean hitz egin genuen enpleguri gabe dauden gazteei buruz. Hemen ere Euskadin badakit kezka handia daukazuela gazteen langabeziari buruz, ikusten duzuelako ez daudela prestatuta erabakitzeko zer egin duten bere lanbide karrerarekin 18 urte betetzen dituztenean edo institutua bukatzen dutenean. Jakizue gure ibilbide hauek aukera ona direla, lanean hasteko nahi badute eta atzera ikasketetara bueltatzeko. Alegia, hezkuntza gehiago emateko aukera eskaintzen diegu lan gehiago lor dezaten. Nik espero dut hemen zaudenetatik asko ikasiko dugula, guk maikuok lanbide heziketari buruz asko ikasiko dugula. To be here with my colleagues, it is not often. I spend a lot of time traveling around the United States and Horea handia da niretzat hemen egotea, asko bidaiatzen dut estatu batuetan, ara eta ona, eta askotan emakume bakarra izaten naiz, emakume bakarra, eta niretzat hemen gaur zuokin guztiokin egotea horea handia da, eta eskerrak eman nahi dizuet gonbidatu izanagatik. Eta nik enplegu emailearen ikuspegitik hitz egingo dizuet orain. Nire lana zein da, eskulanari buruz arduratzea, ikustea badugula enpresetan behar dugun eskulan hori. Eta ikus dezagun estatu batuetan fabrikazioak ze behar duen edo zertan ari den. Bakarka joango balitz munduko 9. ekonomia izango litzateke, 12 milioi langile ditu eta 16 milioi aliatuak kontutan eduki ezkero. Eta ditugun langileak izango ez bagenitu, orduan ekonomiak gogor jasango luke hori. Estatu batuetan urte asko daramatzagu gure langileak modu jakin batean prestatzen, hau da, enpresen behar izanak kontutan izan da langileok prestatzen. Horrela lan egin izan dugu urteetan. Baina orain gauzak aldatu egin dira ikasteko prozesu horren barruan, eta zer da aldatu den hori? Batetik ikusi dugu fabrikazio prozesua aldatu egin dela, produkzioa gero eta azeleratuagoa da, produkzioa gero eta azkarragoa da, eta horrek ze esan nahi du edo zer esan nahi zuen gogoeta egin behar izan genuen, prestakuntzari buruzko gogoeta, talde pribatuak sartu ziren, berriz definitu dugu zer izango den etorkizuna. Hau da, gure talentuak nola bideratu zehaztu dugu. Eta ikaste prozesua guk erabiltzen dugun ibilbideetako bada, itinerarioetako bat da. Eta ez hori bakarrik fabrikazioan, hainbat arlotan baizik. Estatu batuetan zer gertatzen da, bi ezaugarri berezi edo gakoak dirien bi ezaugarri ditu estatu batuetako merkatuak. Lehen aipatu ditugu titulu horiek guztiak, metatzeko modukoak diren titulu horiek guztiak, baina ikasteari buruz ari garenean ez gabiltza bakarrik bigarren hezkuntzako ikaslez edo badaude hor veteranoak ere, gerra garaiko veteranoak, badaukagu arazoak dituzten beste pertsona batzuk ere, eta horiek guztiek daukate ikaste prozesu hontan sartzeko aukera. Eta horrek guztiak kontutan hartzeak arrakasta ekartzen digu. Lehen hezkuntza sistemari buruz hitz egin da, ikus dezagun zer dioen estatu batuetako aprendizajearen legeak. Hor badago araudiarekin zerikusia daukan zati bat, estatutu federala da hori, lege federal bat nahi baduzue, estatu batu guztietan sartzekoa,
Baina lehen esan dugu, guk askeak izan nahi dugu estatu bakoitzean, komunitate bakoitzean, eta orduan badago beste aukera bat. Ere, hau da, ikaskuntza prozesu nazionaleko lege hori daukagu, baina estatu bakoitzean beste zerbait eranstea ere badago. Sektore batzuetan zer daukagu? 37.000 programa, 250.000 enpresari eta ia 1,5 milioi ikasle. Eta hor ikaste prozesua era askotakoa da, benetan era askotakoa. Arlo askotan erabiltzen da, zerbitzu publikoan ere bai. Eta fabrikazioan adibidez, prestakuntzaren 10% baino gutxiago dago ikaste prozesu federalarekin lotuta. Lehen Parker doktoreak aipatu du, gobernu federalak badaukala hor eragin handi bat. Hor badago estrategia orokor bat, hau da, baliabide federalak erabili nahi dira estatu batuetan aldaketaren alde egiteko, eta hemen finantziazioari buruz ere hitz egin behar da. Obamak orain dela 6 aste baino gutxiago aipatu zuen iturri hauei buruz, eta iturri horietako batek ikaskuntza prozesu hauek estatuetako zentru komunitarioekin batera bideratu nahi dituzte. Presidenteak esan zuen garrantzitsua zela prestakuntza hori zentru teknikoetan aurrera eramatea, eta ondorioz zentru tekniko horien alde eginda. Orain arte prestakuntza hori enpresek emate zutelako, askotan. Hori ezaugarrietako bada, baina badauka beste ezaugarri bereizgarri bat ere. Hau da, diversitateari garrantzi handia ematen zaio. Hau da, ez gabiltza bakarrik veteranoei buruz hitz egiten, enplegurik ez dutenei buruz hitz egiten. Ez, emakumeen gana ere iritsi nahi da. Eta hemen ikusten duguna da, estatu batuetako eskulanaren demografia aldatzen ari dela, hau da, emakumeak gero eta gehiago sartzen ari direla. Beste ezaugarri bereizgarri bat ere badauka. Eta arazo bat daukagu hemen, erantzun guztiak zeintzu diren ez dauzkagu. Orain dela 2 urte sinposium orokor bat egin zen, talentuan oinarritutako berrikuntzari buruz, eta hor esaten zen berrikuntzaren gakoetako bat langileek kalitatea handia izatea zela. Hau da, zerk bereizten gaitu? Gure langileek daukaten ezagutza horrek. Hau da, asko baldin badakite, hoien markatuko dute ezberdintasuna. Alemaniako enbajadako ordezkariak etorri ziren, etxe zuriko ordezkariak ere bai, eta denek gai honi buruz hitz egin zuten, liderrak prestatzeari buruz hitz egin zuten, eta praktika onak kopiatu nahi genituen, ze onak gara hortan, nahi genuena da munduan ondo egiten dena kopiatu, eta hori, ona zen hori estatu batuetan ezarri edo aplikatu. Hango ezaugarri bereziak kontutan izan da. Gero estatu batuetan bada beste zerbait bereziki hangoa dena, hau da. Lanean oinarritutako ikaskuntza prozesu hori modu ez formalean gertatzen da, hau da. Ikastea eta lan egitea programa horiek modu ez formalean eramaten dira aurrera. Hor badira prestakuntzako kooperazioko programa batzuk eta zentro batzuk horretan dihardute. Egia da gero programa informal eta formal horiek nahiko antzekoak direla, enpresen diru laguntza behar dute, diruz lagundu behar diete, sektorearen beharrizanak hartzen dituzte kontutan, gainera kompetentzietan oinarritzen dira, 2 eredu horiek, lege hau eguneratu egin zen, lehen denboran oinarritzen ziren eta gero gaitasunetan oinarritzen hasi ziren. Eta sistema honi esker ikaslek errezagoa daukate aurrera egitea. Badago zertifikazio nazionaleko sistema bat ere, baina
batzuetan titulu bat izan daiteke estatu jakin batekoa, komunitate jakin batekoa, eskualde jakin batekoa, eta horrek arazoak sortzen ditu. Eta gu saiatu garena da ebaluazio nazionalei indarra ematen. Estatu osoan erabilia, estatu guztietan erabili ahal izateko. Eta gero beste badira arazo kritikoago batzuk ere. Estatu batuetan ikaste prozesu formala egiten denean, ikaslea da ekimena duena, enpresak ikusiko du zer nolako gaitasuna daukan ikasle horrek, eta batzuetan hori kanpoko agentzia batek ere egiten du. Eta estatu batuetako enplegu sistemaren barruan, fabrikatzaileei aitortzen zaie hori egiteko gaitasuna, onartzen zaie eskumen hori, hau da, hango kultura oso ezberdina da, langileekiko duten jarrera oso ezberdina da, eta administrazioak aitortzen die enpresei gaitasun horie. Eta horrek malguntasun handiagoa izatea bideratzen du. Baina bada beste diferentzia bat ere. Sistema hori nork kudeatzen du estatu batuetan? Sistema formalaren barruan kudeatzen duena lege federal hori da, horrek agintzen du, legeak agintzen du nola egin behar den hori guztia. Baina programa hori ez bada formala, orduan kudeatzailea enpresarioa izango da normalean, eta hor gobernuak ez du esku hartzen. Eta horrek jakina hainbat aukera eta erronka ere sortzen ditu. Azken urteetan ikusi dugu gobernua arlo pribatuarekin lankidetzan aritzearen alde dagoela. Eta hori garrantzitsua da, horren alde egin behar da, ze hor lan egiteko leku bat ikusten da. Baina gero badago konpetentzietan bakarrik oinarritzen den egitura. Leku askotatik iritsi daiteke prestakuntzara eta irten ere bai. Hau da, fabrikazioak aurrera egin duen neurrian sartu eta irteteko aukera egon da. Baina horrekin batera, aukera horiekin batera badira erronkak ere estatu batuetan. Eta lehenengo erronka irudiaren erronka daukagu. Eta hemen esan dezakegu kontu benetan handia dela. Ze jendeak uste du estatu batuetan ez dela ezertxo ere egiten, ez dela ezertxo ere fabrikatzen. Eta ez dagoela hor ibilbide profesional bat egiterik. Eta irudi hori aldatu beharra daukagu. Ikasleei esan behar diegu, lasai egoteko lortuko dutela lanpostu on bat. Ze estatu batuetan gauza asko egiten dira. Eta gero badago abiadurarekin zerikusia daukan beste kontu bat ere. Hau da, enpresariek nahi dutena da onurak berehala eskuratzea. Inbertsio hori berehala eskuratzea. Eta gai honen inguruan enpresariekin hitz egin beharrean gaude. Ze esate baterako, mantenimendu industrialeko teknikari izatera iristeko 2 urteko prestakuntza behar da. Beraz, saiatzen gara unean uneko arazoi erantzuten eta arazo epe luzeko arazoi ere bai. Baina gero beste erronka bat ere badaukagu, kontu ez da bakarrik prestakuntza ematea. Gogoratu behar dugu, enpresen 80% enpresa txiki edo ertainak direla. Eta askotan langile bat edo 2 baino ez dituzte behar. Hori alde batetik, baina gero badago beste zerbait ere. Zein da arazoa? Enpresa horietako askok ez dituzte erabiltzen zentro komunitario hauek. Eta esan behar digu, garrantzitsua dela prestakuntza hori baloratzea eta elkarrekin aritzea. Hau da, gu zubigintzan ari gara nolabait esan, administrazioaren eta enpresa pribatuen arteko lankidetza eraikitzeko zubigintzan, eta hor ikusi behar duguna da, gobernu federalak zer egin behar duen eskulanaren inguruan. Estatu batuetan, enpresariek esaten dute hori ez dela gobernuaren lana, hau da, gobernuak ez duela ikusi behar zer nolako prestakuntza ematen zaien ikasleei. Eta bueno, bukatzeko
informazio zehaz bat emango dizuet Estatu Batuetako veteranoei buruzko informazio emango dizuet. Ikusiko duzuen nola erabiltzen ari garien printzipio horiek guztiak, gaur azaldutako printzipio horiek guztiak veteranoei laguntzeko. Zer dira veteranoak? Sakrifizio handia egin duten persona batzuk dira, gizon eta emakumeak, zerbitzu militarra eman dute, eta askotan oso prestakuntza zorrotza jaso dute, gogorra, eta hori guztia zergapekoek ordaindu dute. Eta zer gertatzen da, pertsona hauek askotan berriz gizartera bueltatzen dira, eta langabezian egon behar dute, langabezia tasa handiak izaten dituzte, nazio mailan 6%koa da gutxi gora bera langabezia, eta veteranoen kasuan askoz handiagoa, 3 aldiz handiagoa. Eta orduan, beste arlo hauetan egin dugun lana kontutan hartuta, ekimen horiek kontutan hartuta, veteranoentzat zerbait prestatzen saiatu gara. Hau da, veteranoei aplikatu diegu hori guztia, ze normalean familia batzuk dituzte atzetik, familiei lagundu behar diete, eta orduan aukera batzuk eskaintzen dizkiegu, haien tituluak baliokidetzen saiatzen gara, gure lanaren bidez. Eta zer egin dugu? Etiketa hau sortu dugu, ikusten duzue, veterano batek etiketa hori lor dezake eremu militar batean lortu duten prestakuntzaren arabera. Hau da, ingurune militarrean lortu duten prestakuntza hori ingurune zibilera pasatzeko aukera daukate. Nolabaiteko egiaztapena da, edo aitortza moduko bada, eta horri esker eremu zibilean lan egiteko aukera izango dute. Nik esate baterako Daniel aurkeztuko dizuet, Marinan lan egin zuen, Estatu Batuetako Marinan, eta esate baterako hor elektronikaren eremuan lan egin zuen, aeronautikako elektronikan, eta horrek prestakuntza handia eskatzen zuen, baina Estatu Batuetara bueltatu zenean, esan zioten berriz prestakuntza jaso beharra zeukala, eta hori onartezina da, berak prestakuntza hori bazeukalako. Eta ondorioz gu hemen ibilbide jakin batzuk eraikitzen ari gara, lehen jasotako prestakuntza militar hori prestakuntza zibil bihurtzeko. Nolabaiteko lekualdatze bat da, prestakuntzaren lekualdatze bat da, eta militarrei aukera emango diete arlo zibilean tituluak lortzeko. Baina ez hori bakarrik. Enpresariek ikusiko dute benetan badaukatela gaitasun hori. Hemen daukagu soldatzaile bat, beste adibide bada. Ez dauka Danielen kasuarekin zerikusi handirik. Militar askok soldadutzako prestakuntza jasotzen dute, militarrak direnean. Eta prestakuntza horrengaitik kode bat eskuratzen dute. Kode hori gero nolabait esan arlo zibilera eraman daiteke. Eta guk horretan lan egin dugu. Nik Chicagoko kanpoaldeko zentro komunitario batean lan egin nuen, edo ari naiz, nahiko zentro handia da, eta independientea gainera, enpresa baino gehiago ditugu gure ingurunean, eta enpresok veteranoak eskatu dizkigute haien enpresetara eramateko. Beraz, esan nahi dudana da, garrantzitsua dela enpresa hauek sare honetan parte hartzea. Gu, veteranoak nortzu diren identifikatzen ari gara, zer nolako prestakuntza jaso zuten arlo militarrean, eta gero ikusten duguna da, mundu zibilean zer nolako aukerak izan ditzaketen, antzeko arlo batean lan egiten jarraitu alizateko, eta hori berehala egiteko, enpresen mundu zibil horretara ahalik eta azkarren joateko. Eta honetan, enpresek ere badaukate laguntzeko aukera. Hau da, ikusi beharko lukete lanpostu jakin batek ze eskatzen duen, eta hortan militarrek nola lan egin dezaketen. Hau da, bideo honek bi norabideak ditu. Hau da, militarrek badaukate hau guztia aztertzeko aukera,
eta enpresek ere badaukate zerbait egitea militarrei aukera horiek eskaintzeko. Bi norabidetako lana da beraz. Bi aldeek saiatu behar dute. Hemen gure tresnen orrialde batzuk ikusten ditugu, hau da, ze postu lortu nahi dugun eremu zibilean eta eremu militarrean zer nolako lanpostuak dauden. Hau benetako adibide bat da, hau da, militarrek lortutako jakintza hori mundu zibilean nola aplikatu daitekeen erakusten ari gara. Eta gainera, gaitasun hori, mundu militarreko gaitasun hori aitortu nahi diegu, gero gizartean lan egin ahal izateko. Eta honi esker militarrek aukera handiagoak izango dituzte. Nolabait baliokidetasunak sortzeko modu bada. Mundu zibilaren eta militarren arteko baliokidetasunak lortzeko. Eta orain Parker doktoreari emango diot hitza amaitzen hasteko. Estatu Batuetan ze arazo daukagun labur azaltzen saiatuko naiz. Zaila da jakitea titulu jakin batek ze esan nahi duen zehazki. Minnesotako adibide bat jarriko dizuet. Esan dizuet lehen ere, 24 zentru komunitario eta tekniko daudela Minnesotan. Denok ari gara gure sistema barruan lanean, baina 24 horietako bakoitzak bere ikasketa plana dauka, berezia, gai zerrenda ere ezberdina da, eta oso zaila da hor baliokidetasunak sortzen saiatzea. Zaila da hori zentro batetik bestera eramatea eta parekoa zer zerekin den jakitea. Zaila da askotan diferentziak non dauden ere jakitea. Eta hor, enpresek arazoak izaten dituzte. Eman dezagun enpresa batek 5 edo 6 lantegi dituela, eman dezagun 5-6 zentro komunitariorekin ari dela elkarlanean, jakin beharko dute hor baliokidetasunak, ikasketen baliokidetasunak zeintzu diren zehaztea. Hau da, enpresarioek askotan ez dakite titulu bakoitzak ze esan nahi duen, zer ziurtatzen duen, ze jakintza maila eskaintzen duen. Eta askotan zaila da bestalde mugak ere gainditzea, herrialdeen arteko mugak gainditzea, eta hori lehen ere esan dugu, veteranoekin zer egiten den, zer gertatzen den azaldu dizuegu. Eman dezagun batek, bigarren hezkuntza gainditu duela, goi mailako hezkuntzara joan nahi badu, zer egin behar du, nola egiten da hori zentru komunitarioekin, zentru tekniko horiekin. Ez hori bakarrik. Tituluak emateko sistema zein den ere, ez dugu oso ondo ezagutzen, asko direlako. Horren berri ez daukate ez enpresek, ez gobernuak, ez ikasleek, ez lehenengo enpleguaren bila dabiltzanek. Eta horrek izugarrizko eragina dauka Estatu Batuen egonkortasun ekonomikoan. Eta horren ondorioa zein da, guzti horrek zer dakar. Arazo horiek zer dakarte. Enpresarioek ezin dituzte aurkitu langile trebatuenak, haiek nahi dituzten langileak. Ez daukatelako zerbitzuen edo tituluen berri. Gure inguruen langabezia 4%tik bera dago, Minnesotaz ari naiz, baina hala ere enpresarioek ez dituzte kontratatzen behar dituzten ikasleak, ez dakitelako sistemak nola funtzionatzen duten. Askotan guk eman behar diegu hori, guk eskaini behar dizkiegu langile horiek, produzioak gora egitea nahi badugu. Horrekin batera, milaka veteranok arazoak dituzte haien ikasketak edo haien gaitasunak konbalidatzeko. Hau da, Estatu Batuetako tituluen sistemaren irudia. Ikusten duzuenez oso irudi konplexua da, geziak alde batera eta bestera doaz. Baina honek ze erakusten digu, guk daukagun askatasun hori, askatasunari buruz hitz egin dugu, bakoitzak nolabait esan nahi duen egiten du, eta sistema hori ondorioz, askatasun horren ondorioz oso konplexua da, eta hor igeri egitea oso zaila da. Eta hori hola izan da guk zer gomendatzen dugu, gure fabrikazio aurreratuaren taldean zer proposatzen dugu, hemen estrategia batzuk jarri ditugu mahai gainean, kreditu dualak sortzen ari gara esate baterako, zer esan nahi du horrek? Bigarren hezkuntzako ikasle batzuk ikastaro teknikoak egiteko aukera izango dute eta horri esker kreditu batzuk lortuko dituzte.
adibide batzuk jarriko dizkizuet, esate baterako ikasle batzuk badaukate gradu bat amaitzeko aukera bigarren hezkuntza amaitu baino lehen. Eta horri esker lan munduan sartuko dira eta soldata handiagoa lortzeko modua egingo dute. Gainera, lanean oinarritutako zertifikazio edo egiaztapen horiei esker konbalidazioak ere errazagoak izango direla eta titulu guztiak metatzeko modua egongo da. Hau da, titulu bat baino gehiago metatzeko aukera izango dute. Eta sistema honen bidez errazagoa izango da zentru bakoitzak zer eskaintzen duen jakitea. Esan dizuet, Minnesotan 24 dira. Eta askotan ez dakigu ikastetxe batean egindako ikastaroak zertarako balio duen. Guk hori dana konpondu nahi dugu eta bateratzen saiatzen ari gara. Hau da, Minnesota osoan titulu guztiak berdinak izatea lortu nahi dugu, eta esate baterako batek, hoietako batean, titulazio jakin bat lortzen badu, orduan titulazio hori enpresa guztiek aitortutakoa izango da, eta enpresek hobeto jakingo dute titulu sistema horrek nola funtzionatzen duen. Eta horrela lortuko duguna da, gure estatu batuek garapen ekonomiko beharrezko hori lortzea. Ikasketaren eredu batzuk sortu nahi ditugu. Lehen esan du Jenniferrek horretarako diru pila bat jarri dela, hainbat milioi jarri direla, eta azken urteetan Obamaren administrazioa 2000 milioi $, gordetzen aritu da, TACT bekak direnak bultzatzeko, eta horrekin batera 250 milioi $, gehiago ere jarri ditu estrategia hauekin aurrera egiteko. Horrekin batera esan bezala, veteranoentzat ere laguntzak bideratu nahi dira, beka batzuk jarri nahi dira, veteranook lana ahalik eta azkarren aurkitu dezaten. Gure ejertzitoa bikaina da, eta guk nahi duguna da, gizarteak pertsona horien jakintza hori erabilizatea estatu batuetako gainontzeko enpresetan. Eta hau guzti hau esan da, eskerrik asko, beste behin eskerrak eman nahi dizkiogu Eusko Jaurlaritzari, gu gonbidatzeagatik, eta baita zorionak gaur sariren bat jaso dutenei.